2019ko deialdi hontan, bekak honako gaia ikertzeko aukera eman du. Euskal Herria Euskal Hedabideetan. Euskal Hedabideek nola irudikatzen dute Euskal Herria? Lurraldea nola izendatzen da? Eta izendapen honen azpian zein dira eremuak, zein mugak? 8.000 euroko beka jasoko dute Eneko Bidega Nairek, Ainhoa Larrañaga Elortzak eta Zurine Maguregi Sánchezek. Mondragon Unibertsitateko ikusentzunezko komunikazioko hiru ikerlariek eta urtebeteko epea izango dute proiektua gauzatzeko. Bai, beraz, aztertu nahi dugu Euskal Herriaren itxura edo Euskal Herriaren representazioa, bai izen, bai lurraldearen ikuspegitik, nola islatzen den Euskal Herriko hainbat komunikabidetan. Argazki hori osatu nahi dugu, baina batez ere argazki horretatik harago joan nahi dugu, ze nahi dugu pixkat aztertu zergatik ematen den irudi hori zergatik ematen den. Eta hori nahi dugu egin hitz eginda protagonistekin, egan nahi dugu prentsan lan egiten dutenekin, zein diren dauzkaten oztopoak Euskal Herriaren osotasuna erakusteko, batez ere datuak ematerakoan eta bar, eta hirugarren zatian, eta hori da importantena, nahi dugu azal, nahi ditugu bilatu aterabideak. Nola egin egitura estruktural honek oztopatzen duen Euskal Herriaren representazioa representatzeko kazetaritzan. Nola egin dauden oztopoiek gainditzeko, konpontzeko eta aterabideak bilatu nahi ditugu denen artean. Hori da pixkat ikerketaren helburua. Izan ere ilusio handien egiten diguna da azkenengo zati hori Eneko kaipatu duen aterabide edo soluzio kolektibo hori, ez da? Osa, denen artien eta modu aliketa zabalduenen gaur egun Euskal Herri, Euskadi eta gure bueno, lurraldetasuna tratatzeko modua aliketa modu praktikoenen edo tresna bat edo bide horri bat eraikitzen laguntzia. Bai, besteak beste uste dugulako ja nahiko egoera larrian gaudela, urteak aurrera doaz eta akaso belaunaldi batean kokatuta gaudenok oso garbi eduki dugu beti zein den gure, bueno, Euskal Herriaren lurraldea, baina gazteekin lan egiten dugunez, ba egunero konturatzen gara edo egunero hartzen gara hori gero eta lausotuago dagoela, ezta? Eta Eneko hitzaldian oso ondo aipatu duen moduan instituzioek pisu gehiegi hartu dute eta orduan instituzioen datuen menpe gelditzen baldin bagara, ba nolabait gure herri kontzientzia eta gure Euskal Herriaren lurraldetasunaren kontzientzia ba gero eta galduago egongo gara. Orduan uste dugu urgentzia ere badaukala gainera hau egiteak eta eztabaida honi heltzeak eta garrantzitsua dela ja. Ba denbora aurrera doan neurrian, ba gure herri izaera hori gero eta galduago dagoela iruditzen zaigu. Ez baldin bagara asken pentsatzen datu burujaletzan aginduko digu indarrean dagoen antolaketa administratiboak eta horrek beti ahultzen du gure herri ikuspegia. Zer lagunduko gaituen aukerago joaten herri gisa egiturago izaten. Asimetriaren bidez ingo duguna opera edo elkarlanearen bidez. Elkarlanearen bidez, egan nahi du, baten egitimoak eta bestenak ez direla berak, baina horrelari kasiko dugu gehiago elkarrekin lan egiten eta horrela elkartuko gara.